Ba, taberna itxi behar genuen, dena itxi zelako, eta kideak eta ni ERTera joan ginen, eta ERTEan egon ginen hilabete batzuk, udaran, dirua lortu arte eta jende gehiago etorri arte, eta ja dena bueltatu zen berriro. Bai, pila nabari da, turista asko, ba, ja ez daude. Bai, eta giroa desberdina da, bakarrik hiriko jendea etortzen da, eta bai, nabari da asko. Bai, jarraitu dute bezero fidelak, eta ba, gehiago egin ditugu baita, gehiago lortu ditugu, eta bai, hori horrela jarraitzen da berdina. Hori asko aldatu da, orain asko murriztu dira orduak, eta 8:00 itxi behar dugu, eta bai, denok ordu gutxi egiten ari gara, eta baina, bero, espero dugu hori aldatzea, eta berriro bueltatzea da normalitatera. He tenido de Fomento San Sebastián y ahora se está tramitando una de Gobierno Vasco. Pero muy pequeñita es la verdad. Sí. Sí. O sea, ¿y habéis podido subsistir? No. Bueno, cerramos en marzo, de marzo a junio, Sí, cuando había. con el confinamiento, y luego no hemos cerrado, pero lo que he tenido es a una empleada que la tengo a jornada completa, a esa la tengo en ERTE total, y a otra empleada que la tengo a jornada parcial, está en ERTE la mitad de su jornada parcial. Y, bueno, yo lo que he hecho ha sido implantar un sistema informático nuevo y un programa de gestión que me permite a mí trabajar desde casa. Entonces, todo el tema de gestión ahora lo llevo yo, reservas, porque antes meter las reservas en el programa y eso, pues hacía una de las personas, pero ahora no. Ahora se me ha facilitado el trabajo por un sistema nuevo que tengo. Y luego hago todo con códigos, con lo cual, he amortizado parte de una parte de un, de un, De una persona. de una persona. Vale. En verano era cliente nacional y este año, va, ahora que hay confinamiento municipal, bueno, mientras ha habido confinamiento dentro del País Vasco, muy poquita gente, menos en Semana Santa. Que en Semana Santa ha habido gente del País Vasco. Y ahora al tener un confinamiento municipal, pues es que Ya, es nada, que no ya puede no, venir no hay, nadie. no hay, no, lo único que me viene es gente a trabajar. Ba, udaran ez, ze udaran turista asko zeuden, eta gero Aste Santuan gutxiago, baina guk hemengo jendeakin lan asko egite dugu. Lehen zetozen guztiak etortzen dira eta geroz eta fidelitate gehiago dago, eta jendea ezin da mugitu, ba, Donostiko jendea gehiago etortzen da tabernara. Ba, konfinamendua bukatu eta gero taberna ireki genuen, eta ez zen inor bertan geratu, así que sortea izan genuen, eta ja genuen diruakin, ba, lanean jarraitzen dugu.